begira, Amurrio azteko niretzako oso berezia izan da, hemen familia dakatelako, eta askotan egon ezelako Amurrion, leku niretzako oso berezia da, eta izan da, esango izuten gauza bakarra da, Amurrion bikotea bilatzeko gauza oso arraroak egiten dituztela. Hori topatuko ezue, eta gero beti bezala, herri txiki dakan xarma hori, eta Amurriok eman digun guztia. Gauza asko eman dizkigulako. Eskerrik asko. Ondo itzen aldu? Oso ondo, oso ondo. Momentuz bikotia, hause dakat. Amurriok oso guztora gaude, oso programa politatu da, eta ez dakit, jendeare oso guztora gonda, eta bere berotasuna eta humorea transmititu digute. Halaxe da. Hori da. Ikusi, herri txiki infernu handi, Amurrio, ETV baten, igandetan, 10etan. Bai, eta kontuz buelta ematerakoan zu, atzian dakazu, Kamara horretik.